Bizi degun garai honetan ziurgabetasunez lepo dagoen garai honetan, Gipuzkoarrei, Gipuzkoako herritar guztiei aukerarik onena eskainiko dizuet. Eta aukera hori zein da? Eusko Alderdi Jeltzalea da aukera hori, PNV da aukera hori. Eskarmentua daukagulako, eraginkorrak garelako, zintzotasunez jokatzen degulako, konpromisoa daukagulako herri honekin. Ontziak lemazain ona bihar du, bide egokia eraman behar baldin badu. Eta lemazain onena dudik gabe Eusko Alderdi Jeltzalea da, Euskadirentzat eta Gipuzkoarentzat. Pradales lehendakaria da lemazain onena, Mendoza diputatu nagusia dugu lemazain onena, eta alderdia osatzen dugun gizon eta emakume guztiok, egon erakundetan, egon batzokietan, botua emaileak izan, guztiok osatzen dugun alderdi hau da Gipuzkoarentzat aukerarik onena. Abertzaleak gehalako, herri honetan sinisten degulako, herri honekin daukagulako benetako konpromiso politikoa, euskera defendatzen degulako, geuria delako, geure arima delako, euskera ez ezik identitatea eta euskal kultura ere bai, eta beste hainbat ezaugarriengatik geu gera aukerarik onena, ziurgabetasunez betetako momentu honetan Euskadirentzat eta Gipuzkoarentzat.